Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur hemen platoan gurekin izango dugu Aingeru Maior. Bera, sexologoa, ikerlaria eta naizeneko kidea da, eta transitos liburua aurkeztera dator. Eta ondoren, Julen Boiainekin hitz egingo dugu. Bera, oinarrizko errentaren sareko kidea da. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Nafarroak konfinamendu neurriak babesten ditu, baina adierazle gehiago baloratzeko eskatzen du. Argazkiaren bidez, Kino hil dela jakinarazten du, Mafaldaren sortzailea. Horretaz gain, Lizoainen epizentroa izan duen seismo berria aipatzen du, 4,6 magnitudekoa. Bestalde, estatuak defizitaren eta zorraren mugak ezabatzen dituela nabarmentzen du. Baita, ogasunarekin zorretan dauden Nafarroako 640 berankorren zerrenda ere. Gai aldatuz, frankismoaren 20 biktimentzako omenaldia azpimarratzen du. Eta azkenik, motorzaleentzako errepiderik arriskutsuenak zeintzuk diren aipatzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularra, osasunak Madril 5 milioi pertsonentzarako murrizketak ezartzera behartzen duela da. Argazkiaren bitartez, Mafaldak Kinoren heriotzagatik negar egiten duela dio. Bestalde, 4,6 magnitudeko lurrikara batek Nafarroa osoan eragin duela jasotzen du azalak. Eta eraikuntzek eta higiezinek foru ogasunari oraindik 121 milioi zor dizkiotela azpimarratzen du. Horretaz gain, Funesek kazerola da protestarekin eta Faltzesek ere itxialdia hasi dutela jakinarazten du. Gainera, ikasgeletan positibodun ikasleen 10% bakarrik kutsatu dela nabarmentzen du. Eta bukatzeko, Enrique Maiaren hitzak azpimarratzen ditu, esanez, Sanduzelai eta Arrosadiako egoerak kezkatzen dituela. Gararekin jarrai dezagun. Titularrak Azkoiengo alkatearen hitzak nabarmentzen ditu, konfinamendua betetzen ari direla eta eskerrak eman behar direla esanez. Argazkian, etxe zurirako lasterketan kaosa eta erasoak nagusitzen direla irudikatzen du. Horretaz gain, lakuak eta aldundiek toperik gabeko kontuak txalotu dituztela aipatzen du komunikabide honek, eta plateruena kafeantzokiak ireki eta 16 urtera ateak itxiko dituela jakinarazten du. Amaitzeko, urriaren 1, Kataluniak beldurra galdu zuen eguna dela gogorarazten du. Berria ikusiko dugu orain. Titularrak EAEko eskola kontseiluak D ereduaren hutsak sakon aztertzeko eskatu duela jasotzen du. Gainera, 2 irudi dakartza gaurko azalak. Batean, urriaren 1 eta etorkizun lausoa aipatzen ditu, Kataluniari aipamena eginez. Eta bestean aldiz, Kino Mafaldaren sortzailea hil dela nabarmentzen du. Horretaz gain, foru aldundiek zorpetzeko eskubidea izango dutela jakinarazten du. Bestalde, Pau Perez, psikiatra eta torturaren kontrako adituaren hitzak ere jasotzen ditu berriak gaurko azalean. Esanez, migratzaileen Europako kanpamentuetan tortura dagoela. Gai aldatuz, Berterri aste hartan bertan zabortegia amiltzeko arriskuaz ohartarazi ziotela azpimarratzen du egunkari honek. Baita, Dei auzitegiak Urrutiko etxearen aurkako euroagindu bat ontzat jo duela ere. Covidaren inguruan, aurreko astean, 2. olatuan hil direnen kurba apaldu dela dio. Kulturan, Leire Bilbaok etxeko urak poesia liburua amatasunetik idatzi duela aipatzen du. Eta kiroletan, Ilimane Diop Baskoniako jokalariari eskaintzen dio arreta. Bukatzeko, Urkulluk Sánchezi egindako proposamena aztertzen du egunkari honek. Euskal Herria irratia ikusten amaituko dugu. Albiste nagusia, lurrikara batek Nafarroa astindu eta beste erkidego batzuetara iritsi dela da. Gainera, Nafarroan euskaraldia abian dela azpimarratzen du. Eta azkenik, euskal presoen senideek egiten dituzten kilometroak erosteko ekimen bat martxan dela nabarmentzen du.
Udalerrietako albisteak ikustera pasako gara. Uharten, udalak irekita dauden establezimenduetarako COVID-19 eskatutako prebentzio neurrietara egokitzeko diru laguntzak eskaintzen ditu. Eskabidearen eranskina eta informazio guztia webgunean kontsulta daiteke. Horretaz gain, 2020-2021 denboraldiko kirol jardueren zozketen emaitzak ere webgunean ageri dira. Gai aldatuz, Euskaraldian izen emateko epea zabalik dela gogorarazi nahi dute. Euskaraldiaren helburu nagusia herritarren hizkuntza ohiturak aldatuta euskararen erabilera handitzea da. Lehen euskaraldia 2018ko azaroaren 23tik abenduaren 3 gauzatu zen, eta uharten 285 ahobizi eta 157 belarri prestek eman zuten izena. Aurten azaroaren 20tik abenduaren 4 egingo da ariketa, norbanako bezala parte hartzeko aukeraz gain gainera, taldean parte hartzeko aukera ere izango da ariguneen bidez. Uharten, aurreko ostiralean egin zuten bezala, ostiral honetan ere mahai bat jarriko dute San Juan plazan, udaletxeko atearen aurrean, arratsaldeko 6etatik 8etara, izen emateko laguntza behar duten herritarrei laguntzeko. Bestalde, ikasketetan laguntza emateko programa urriaren 7an jarriko da martxan. Doako zerbitzua da gaztelaniaz eta euskaraz, eta izena emateko epea gaur hasi eta urriaren 6 arte egonen da zabalik. Ondoren, asteazkenero burutuko da 5etatik 7etara. Espazio honetan, eguneroko etxeko lanak egiteko eta ikasteko laguntza eskaintzen da, eta arautu eta arautu gabeko prestakuntzei buruzko orientazio eta informazioa ere ematen da. Gainera, 16 eta 25 urte bitarteko gazteentzat gazte aktibazio eta emantzipazio programa eskaintzen da. Lan mundura konektatzeko, mugitzeko, laguntzeko, sortzeko edota besteengatik gauzak egiteko gogoak dituztenei dago zuzendua. Parte hartu nahi dutenek e-mail bat bidali edo ugaztetik pasa beharko dira urriaren 12 baino lehen. Lan sarrera hobetzeko heziketa programa hau 75 orduko ekintza ezberdinak uztartuz osatzen da eta tutoretza ordu individualizatuekin. Formakuntza, praktikak, bertako enpresei bisitak, ateraldiak ingurukoa ezagutzeko, boluntariotza, pertsonalizatutako tutoretzak eta abar eskaintzen ditu. Uharterekin amaitzeko, Sokalagun aisialdirako taldea hilabete honetan hasten da. Jolasak, eskulanak, kirolak, kanpoko jarduerak, irteerak eta dibertsio pila eskaintzen. Aisialdi sortzailea, hezitzailea eta osasungarria bultzatzen dute 2005 eta 2008 artean jaiotako gazteentzat. Ostiraletan izango da 5:30tik 7etara, gaztelaniaz eta euskaraz. Urriaren 16an hasi eta abenduaren 19 arte. Oraindik ere izena emateko aukera dago eta apuntatzeko 15 euro ordaindu beharko dira. Iruñara pasako gara. Catalina de Euskariz arte eta lanbidetako udaleskolak gaur abiatuko du ikasturte berria marrazketa eta pinturako lehenengo eta bigarren mailekin, eta Iruilekoko 2 lantegirekin, giza irudia marrazketakoa eta pastel teknikarako hastapenak pinturakoa. Aurten, eskolak jarduketari berriro ekin dio birusaren edapena ekiditeko neurriak abian jarrita. Catalina de Euskariz arte eta lanbide eskolako ikasturtea ekainaren 22 arte luzatuko da. Ikastaro bakoitzak astean 10 ikastordu izanen ditu, egunean 2 ordu, arratsaldez, astelehenetik ostiralera. Marrazketa eta pinturako lehenengo maila 5etatik 7ak arte eta 2 modalitateetako bigarren maila 7etatik 9ak arte. Iruileko honetan bestalde 2 Iruileko lantegi emanen dira eta abenduan amaituko dira. Gabonak astearekin batera. Giza irudia marrazketa lantegia astearte eta ostegunetan emanen da. 2 taldetan 5etatik 7ak arte eta 7etatik 9ak arte. Eta pastel teknikarako hastapenak pintura lantegia astelen eta asteazkenetan izanen da ordutegi berean. Bukatzeko, larunbatean, ilargiaren atzean estreinatuko da Maialen Diazen antzezlana, udalak eta naek antolatzen duten aurrendako antzerki testuen lehiaketako irabazlea. Emanaldia 6:30 hasiko da, Nafarroako antzerki eskolan, eta sarrerak salgai daude 6 euroan. Gainera, 5 lagunek edo gehiago osatutako taldeek 5 euroan erosten ahalko dituzte, baina bakarrik lehiatilan. Ilargiaren atzean, ahizpa bat eduki nahi duen neska baten istorioa da. Bere nahia lortzeko ilargiaren eta iratxo txiki batzuen laguntza bilatuko du. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin.
Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon itxaso! Arratsaldeon bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Pasa gaitezen gaurko eta biharko eguraldia ikustera. Gaur, fronte batek lurraldea zeharkatuko du eta datozen egunetan izango den giro euritsuaren hasiera izango da. Euria goizean eta eguerdi inguruan egingo du gehien bat, eta prezipitazio gehien Kantauri isurialdean espero dugu. Hala ere, baliteke Araban eta Nafarroa erdialdean ere zertxobait bustitzea. Arratsaldeak aurrera egina ahala atertu joango da eta ostarteak zabalduko dira. Ipar mendebaldeko haize bizia ibiliko da eta temperatura maksimoek behera egingo dute. Bihar, ostiralean, giro makur eta ezatsegina espero dugu. Mendebaldeko haize zakarra izango da eta euri ugari egingo du. Goizaldean haizeak hego mendebaldetik joko du, baina berehala mendebal ipar mendebaldera egingo du, bolada oso zakarrekin. Horrekin batera, prezipitazio asko espero da eta ekaitzak ere jo dezake Kantauri isurialdean. Goizean ia etengabe egingo du euria eta arratsaldean eta gauean zaparradak tartekatuagoak izango dira. Temperatura maksimoek behera egingo dute eta horrekin batera baita elur mailak ere. Egunaren bigarren partean 1400–1500 metro inguruan egon daiteke. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.
Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laizte izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Goazen orain gaurko eguneko efemeridekin. 1949ko urriaren batean, Mao Zedongek Txinako Herri Errepublika aldarrikatu zuen. Horretaz gain, 1975ean Graporen lehen atentatua izan zen Espainian, eta 4 polizia hil zituzten. 4 urte beranduago, 1979 urtean, urriaren batean ere, Pierre Bordazarre, Etxaun Iruri pastorgile eta poeta hil zen Pon. Eta bukatzeko, duela 3 urte, gaurko egunez, Katalunian autodeterminazioaren erreferenduma egin zen. Aingeru Maior dugu hemen gurekin platoan, bera sexologoa, ikerlaria eta naizeneko kidea da. Kaixo, Aingeru? Kaixo. Zer moduz? Ondo. Transitos liburua argitaratu berri, pozik 2 urtetako lana delako, eta gainera liburua amaitu nuen konfinamendua izan zen garaian, eta ondoren argitaratzea denbora gehiago behar izan zen, konfinamendua eta gero, banatzaileak, liburu dendak eta orduan liburu dendetara iritsi da orain iraia hasiera erdian iritsi da, eta orduan oso pozik. Azkenean, jendeak eduki aldu, eta ni poza eta desiatzen jendeak irakurtzia eta jendearen iritziak entzuten hastea, eta hasi zaizkit iristen jendearen iritziak, eta orduan oso pozik, oso gustora. Eta Transitos liburuan zer kontatzen duzu? Pasatzen dituzu pixkat testigantzak, ez? Transitos liburua da haur eta gazten transexualitatearen errealitatera hurbilpen bat, eta hurbilpen hau egiteko egin duguna izan da 25 familiren testigantzak jaso, aita eta amen gehiago amen testigantzak, honetan ere, beste gauza batzuetan bezala, eta liburuan ere hori ikusten da, amen implikazioa itena baino handiagoa da, eta 25 kontakizunetatik 22 amenak dira. Eta orduan, gurasoek idatzita, bere aurren historia, jaiotzatik gaur egun arte, historia horiek zer dute berezia beste seme-alaba batzuen edo beste aurren historiarekin, kasu hauetan aur horiek espero zen sexua edo suposatu zen sexua okerra zala. Eta orduan, pentsatzen zanean neska zala, bulbasuerako ikusten da, historian zehar konturatzen direna da ez mutila da. Eta
eta alrebez. Eta orduan jaso ditugu 25 testigantza, bizipenak beraiek idatzita, sakonean kontatuta, gero bizipen hauek estilo aldetik landu egin ditugu historia aldatu gabe, baina irakurketa erreza eta polita, kalitate literarioa eukitzeko ere, baina kalitate literario baino gehiago esan ahalko genuke emozioen aldetik kalitatea itzela dela. Guraso hauek biluztu egiten dira, eta kontatzen dute beraien historia, eta beraien historia horietan daude beldurrak, daude lotxak, daude zalantzak, daude negarrak, daude ere postasun momentuak, daude itxaropenak, orduan beraien emozio guztiak horre isladatu dituzte. Eta 25 kontakizun horietaz gain, eta hortan nik, ez dakit nola esan, orfebrearen lana egin dut, pulitzen eta afinatzen relatoiek, ondoren liburuaren bigarren partea da, rigor zientifiko handiko lana, kontakizun horietatik analisi bat egitea, eta analisi horretan nolabait kontakizunetatik erauzi aldan ezagutza modu egituratuan eta sistematizatuan eskaini. Orduan nola antolatzen da pixkat liburua daude, 25 kontakizunak bata bestearen atzetik, ala pixkat nahastuta? Bai, lehenengo atala dira 25 kontakizunak bata bestearen atzetik eta ordenatuta daude gainera, aita edo ama kontakizuna idatzi duen momentuan aurrak daukan adinagatik, eta orduan hasten da txikiagoak diren aurrekin eta handitzen doazenak. Hau ere, erabakitzeko ordena, buelta asko eman nizkion, segun nola kontatzen den, jasotzen dena desberdina da, eta azkenean nire erabakia izan zen, goaz kontatzea lehenengo aur txikienena, aur txikienen historia kontatzean, batetik ikusten da, eta oso polita da, aur txikienen historiak, zailtasunak eta beldurrak eta edukita ere, badirela historiak, nahiko lasaiak edo ez dakit nola esan, baina pubertarotik aurrera kontatzen diren historiak, hau da, orain transitoa pubertaroan egin dutenak handiagoak direnean transitoak, historiak askoz latzagoak dira. Eta orduan nola baite hor badago orden horretan sortzen da irakurketa bat, historia ez dakit goxoagoak edo atseginagoak diren historietatik ilunagoak egiten diren historietara, eta azkeneko kontakizuna jasotzen duguna da ekailersun diren historia, eta bertan gainera amaiera tragikoa izan zuen, ekai suizidatu egin zen, eta orduan hori. Orduan, daude, historiak ez nolabait antzekotasunak dituztenak, baina gero haien artean desberdinak dira erabat. Bai, hain zuzen, ondoren egindako analizian hori aztertzen dugu. Aztertzen duguna da, nola dauden elementu amankomunak, eta elementu amankomunak egonda ere desberdintasunak daude. Orduan, historia bakoitza berez oso desberdina da, baina elementu amankomunak ematen dira. Eta horrek ematen digu aukera ikusteko nola transexualitate egoeran dauden aurre edo gazteetan ze gauzak errepikatzen diran, hainbatetan ez beti, gainera errepikatzen diren gauzak ez dira beti errepikatzen, salbuespenak daude ere, hor anistasuna da ikusten duguna denbora guztian, baina badaude elementu amankomunak. Eta badago elementu amankomun bat oso potentea, niretzat, agian azpimagarriena da, transitoa egiten danean, hau da, gurasoek onartzen dutenean aurrak adierazten duen identitatea, gaizki egotetik, triste egotetik, eskolan gaizki joatetik, lagunekin gaizki haserrealdiak egunero edukitzetik, pasatzen dira, gauza horiek nolabait diluitzen doaz, eta azten dira irribarreak, eta azten dira jolasten, eta azten dira zoriontsu izaten. De hecho, transitoaren ondoren, guraso gehienek erabiltzen duten adjektibo bat da zoriontsu. Hori da, analizatzen dugu, ikusten dugu, nola zoriontsu eta zoriontasuna da transito ondoren errepikatzen den hitz bat. Eta adi, horrek ez du esan nahi, transitoaren ondoren zailtasunak ez daudenik, batez ere zailtasunak aurkitzen dira gazteenak direnetan, aurragoak direnean, ondoren, kasu askotan dana doa, ezer gertatu ez balitz bezala, benetan ez da ezer gertatu, eman dana da onarpena gazteen kasuetan batzutan zama bat dago hor, eta zama hori gainetik kentzea, eta ekairen kasua izango litzateke latzena, ekaik izan zuen bere familiaren onarpena, herrian onarpena, institutan onarpena,
ezin izan zuen. Eta orduan, baina bai nahi nuena azpimarratu hori elementu amankomun bezala, transitoa egiteak da besteek onartzea, haien sexu identitateak, ekartzen du bizitza kalitate hobeago bat. Eta hitz batean esateko zoriontasuna ekartzen du. Orduan pixkat azpimarratuko zenuke ez, ze garrantzitsua den ahalik eta azkarren egitea transito hau. Noski hori da, atera dugun ondorio bat. Guk begiratzen baditugu historiak, ikusten duguna da zenbat eta txikiagoa izan, transitoa modu errezagoan egiten da, eta de hecho, daude hauetako historia batzuetan kontatzen da, haur batzuk historia kontatzen denerako, amak edo aitak esaten dutena da, ez da oroitzen uste genuenean neska zala mutila da, berak argi dauka, beti izan du argi, baina bera ez da oroitzen ere neska bezala tratatzen genuenean nahi txikia zen, eta hori ikusten dugu, zenbat eta beranduago egin transitoa, behintzat gu ezagutzen ari garen errealitatea, gu hemen egin genuena 25 historia hauek izan ziren naizen elkartean, garai hartan Krisaliz Euskal Herria zeukan oraindik, nik eskatu nuen, ze jendea nahi zuen parte hartu, eta etzan egin hautaketa bat. Parte hartu nahi izan zuen jendea, Euskal Herriko jendea, Nafarroakoa eta Euskal Autonomia Erkidegoko 25 famili, Nafarroakoak 8 famili dira, eta orduan, hau da muestra bat, ez da hautatua izan. Eta horietan horixe ikusten da. Orduan, badirudi, edo atera dugun ondorioa, argi eta garria ikusten da, zenbat eta lehenago onartu, transitoa eta goxoago izango da, eta beraien bizitza kalitatea hobeago izango da. Eta badago beste arrazoi bat gainera transitoa ahalik eta lehenago egin, eta da, historiak oso argi erakusten dute nola beraien identitatea onartzen ez den bitartean gaizki daudela. Horra nire galdera zertarako itxaron, zure semea du zure alaba triste badago, goizero negarrez badago, burrukak egunero arroparekin, aserre o lentzeroarekin ekartzen dizkion opariak, ez diralako inoiz berak nahi dituen. Osa, ze zentzua dauka sufrimendu hau egitea. Eta badaude profesional batzuk eta adituak, errealitate honi buruz, ezer ez dakitenak, baina adituak bere esatutena ez, eguaz itxoitea, baspare zer sufritzen ari da. Eta historia hauetan ikusten da oso argi, transitoaren aurretik, ze sufrimendua daude. Esaten da bezala, aur txikietan sufrimenduak agian txikiagoak dira. Baina, nik animatzen zaituzten murgiltzea da historietan, porque aur txikietan sufrimendu txikiak dira, baina batzutan latza da, gurasoek esaten dutenean adibidez, ze latza den, zure aurra egunero negarrez gauean, negar egiten duenean, eta zuk ez duzunean ulertzen zergatik egiten duen negar. Orduan, esatu zu, honek merezi aldu. Eta proiektu honetan murgildu zinenean, edo liburu hau ez, idazteko asmoa sortu zenean, zein zen zure helburua? Bera, nik hau, ni aita naiz ere, bi nesken aita, bat bulba duena eta bestea sakila duena. Eta orduan, ni mundu honetan ez neukan sartzeko asmorik, baina orain dela 11 urteia, zeberak orain 13 urte dauzka, eta 2 urterekin lehenengo aldiz gogoratzen duguna izan zen, bere amak esan zionean, ara, ze guapo zauden, eta berak esan zion, ama, apo ez, apa. Eta etzan gai, oraindik guapo edo guapa hitzak esateko, baina argi zeukan beran eskazala. Guri kostatu zitzaigun, 2 urte zituenetik, 7 urte izan zuen arte, naizta biok, emazteak eta biok naizta sexologian formakuntza izan, eta kostatu zitzaigun 5 urte ulertzea eta onartzea gertatzen ari izana, garai hartan, ez da inbeste denbora, baina errealitate honetarako egondan aldaketa itzela da, garai hartan inorketzekien ezer errealitateari honi buruz. Etzan ikusgarria, baina ez da soilik etzala ikusgarria errealitate hau, etzan ez da pentsagarria ere, pentsa ezina zen. Orduan, guk azkenan onartu genuenean, orduan garai hartan Krisaliz estatuko elkartean sartu ginen, gero Krisaliz Euskal Herria sortu genuen Euskal Herriko 8 familiaren artean, 2 Nafarrak zirela, eta orduan, ni sexologian formakuntza dudan aldetik eta ikerketa asko interesatzen zaidan aldetik, elkartea martxan jarri genuen eta familia asko laguntzeaz gain, ni segituan hasi nintzen ere, baliabide didaktikoak sortzen eta ezagutza
saiatzen ezagutza eskura jartzen guk izan ez genuena beste guraso batzuk eduki ahal izateko. Eta momentu batean, orain dela 2 urte eta piko nik argi neukan garrantzia handia zeukala familien testigantzak. Ze momentu honetan ezagutza ez dago akademian, ez dago unibertsitatean, ez dago, ezagutza etxe hauetan dago. Eta akademiatik edo unibertsitatetik edo ikerketen lekuetatik behar dena da informazio hau erauzi eta egituratu, sistematizatu eta hortikan ezagutza egituratu bat eman. Eta orduan ni horretan nenbilen pentsatzen, antolatu beharko genuke familiek kontatzen dituzten gauzen jaso eta horretan nenbilela ja nahiko argi egin nahi nuena, hau izan zen, orain dela 2 urte urtarrian, Otsailean gertatu zen Ekairen suizidioa. Eta horrek jo egin gintuen guztiz, ni besteak beste ulertu nuen gizarte bezala faiatu egin geniola Ekairi, ez ginela iritsi garaiz. Eta orain pentsatu nuen liburu hau, nik nahi dute egitea. Eta 2 urte izan dira, ze bidean beste gauza asko egin ditugu, besteak beste Krisaliz Euskal Herria elkarteari izen berria, irudi berria berrantolatu genuen, naizen bihurtu ginen, beste lan pilo bat egin ditugu, eta ni joan naiz orduan momentu horretan hasi nintzen kontakizunak biltzen, eta helburua zein zen eskura jartzea, guk ikusten dugu, familia berri bat hurbiltzen denean elkartera, galduta, iluntasunean, itota, beldurrez, negarrez, batetik behar duena da besarkada, entzutea eta besarkada, gaur egun besarkadak ematea komplikatua da, baina behar dutena da beraien errealitatea besarkatzea, entzutea kontatzeko zer dutena, eta oso garrantzitsua da familia berrientzat ezagutzea eta entzutea beste familia batzuk bizi izan dutena. Eta familia berrientzat itzela da beste familia batzuk ezagutzen dituztenean eta ikuste dutenean jende arrunta dela bere bizitzekin eta bere seme-alabak zoriontsu eta pozik daudela familia berrientzat hasierako momentuak izaten dira, esaten da bezala, iluntasunezkoak, zalantza asko, beldurra asko. Eta ikusta beste familia batzuk eta entzuta beste familiei kontatzen nolakoa izan den beraien prozesua. Eta orduan, besteen prozesuak entzutean, familia berriek nolabait ikusten dute nolakoa izan daiteken beraien, eta orduan etorkizuna ez du zertan latza edo iluna izan behar. Eta gero, eguneroko gauza txiki askotarako pistak emate izkite. Orduan, ni pentsatu eta hau da lortu duguna, ni uste duguna lortu egiten dela liburuarekin. Familia berri batek hartu aldu liburua, hasi historiak irakurtzen, batetik unkitu egingo da momentu askotan, aurreko amestre batek esaten zian bezala Kleenex paketeak ez dakit zenbat gastatu dituen, oso momentu unkigarriak, momentu divertigarriak ere, baina asko mugitzen dena, eta orduan da, nolabait, besteen etxeko zerraian zulotik begiratza bezala eta ikustea nola bizi izan duten, eta honek laguntzen du, lasaitasun asko eta referentziak eta aukerak ematen du ere, arna sartzeko eta esateko, hau bizi alda. Eta orduan helburu bat niretzat zen familientzat, egoera honetan dauden familientzat, hasieran galduta dauden momentuetan batez ere, nolabaiteko itsasargi bat izan daitekelako beste familien historiak irakurtzea, eta gero gizarte osoarentzat, profesionalentzat, ikerlarientzat eta gizarte osoarentzat egitea liburu bat zeinean momentu honetan historia guzti hauetatik jaso aldugun ezagutza eskura jartzen dena. Eta azkenik ere nik beste helburu bat nuen, eta uste lortu gala izan da, egitea liburu bat irakurtzeko erreza dana, eta irakurtzen dela, orain arte, irakurri duen jendeak esan didan, eta horrekin oso pozik nago, errez irakurtzen da eta goxoa da irakurtzen. Kapitulu hasierako 25 kontakizunak kapitulu txikiak dira, 8-10 orrialdetakoak, eta orduan, eta da pelikula txiki bat bezala irakurtzea. Gero nik uste gainera ere ez duela soilik hitz egiten transexualitateari buruz, gaur egungo bizimoduari buruz hitz egiten du, gaur egun guraso aita edo ama izatea zer suposatzen duen, zer. Eta orduan nire azkeneko helburua zen egitea liburu bat irakurtzeko goxoa eta atsegina izango zena. Eta nik uste lortu egin dugula. Bai, lortu egin dugu, eta lortu egin dugu esaten dut ere auzolanean egindako liburu bat dalako. Nire izena agertzen da hemen, nik puzlearen piezak elkartu ditut, analizia egin dut, gero ere ez soilik parte hartu duten familiak, nik ere gero liburua amaituta nuenean, eta konfinamendu garaian eta konfinamenduari esker, hainbat
ikerketa lagunei eta hainbat lagunei pasanien liburua ere rebisatzeko eta orduan egin zizkiaten ekarpenak ere kolorea eta distira eman diote liburuari. Orduan, niri gustatzen zait sentitza auzolanean egindako, elkarlanean egindako liburua dela. Orduan, nori gomendatuko zenioke irakurtzea gizarte osoari? Edo nori, argi eta garbi, iluntasunean egoten diren familia hauek jakin gabe bere semeak edo bere aurrak adierazten diena eta familia horiei bereziki. Gero, oso bereziki gomendatuko nieke profesionalei, pediatrei, genero unitatetan lan egiten duten psikologoi, endokrinologoi, zen nolabait liburu honek erakutsi aldie osasungintzako profesionalei zer dagoen beraiengana joaten den pertsonaren atzean, esan nahi dut, beraiek ikusten dute kontsultan, baina zer gertatzen da beraien etxeetan, zer gertatzen da atea ixten danean eta bilustu egiten direnean. Eta gero ere gomendatuko nioke historia hunkigarriak irakurtzea gustokoa duen edonori. Da, nire sensazioa esan aldut nire liburu honen lehenengo irakurlea izan nintzen gurasoek historiak bidali zizkidatenean eta niretzat historia bakoitza irakurtzea oso hunkigarria da. Hori askotan, negar malkotan eta batzuetan momentu latzak direlako, baina beste momentu batzuetan kontrakoa, zorionagatik izan nola hain gaizki egotetik, nola joan daiteken gauza ongi egotera. Orduan, liburu polit batetaz disfrutatu nahi duen hori gomendatuko nioke. Eta etxan duzu ez duela 10 urte ez zegoela ia informaziorik honi buruz, eta azken finean zuek ari zarete ez, bide guzti hau egiten, eta liburu hau ere pauso bat gehiago izango da. Bai, eta niretzat oso garrantzitsua da azpimarratzea, sortzen ari garen ezagutza, ez dela soilik sortzen ari garela Euskal Herrian ez zegoelako, Estatu Espainol osoan ere hau aitzindaria da, eta nik esango nuke nazioarte mailan aitzindaria dela. De hecho, nik baditut kontaktuak Latinoamerikan kontaktuak ditugu hango elkarteko hainbat pertsonekin, eta liburua handikan jaso dutenak ere eta irakurtzen ari direnak oso eskertuak daude, beraientzat ere oso baliagarria izan daitekelako. Eta niretzat, historia hauek dira Euskal Herrian gertatutako historiak, eta horrek hainbat berezitasun dauzka. Adibidez, aurren izenetan ikusten da, baina kontatzen diren historiak oso unibertsalak izan daitezke, baina hemengo errealitatean kokatuta daude. Eta haur eta gazten transexualitatearen ulermenean, esan alko genuke Estatu Espainola aitzindaria dela nazioarte maila, eta bereziki nik esango nuke Euskal Herrian aitzindari ezagutzan eta errealitate honen laguntzan. Eta hortan, nik aprobetxatu nahi dut eskertzeko, orain dela 7 urte estatuan famili gutxi batzuk hasi zirela beraien seme-alabei gertatzen ari zitzaienari buruz hitz egiten, elkartzen hasi ziren, Krisalis elkartea sortu zuten, eta iraultza bat ama eta aita horiek, nagusiki amak izan ziren, ama horiek iraultza bat ekarri zuten, aurra askorengan zoriona ekartzen ari dena. Gaur egun Euskal Herrian elkartean gaude, ez dakik gauden 170 familia inguru. Oain dela 5 urte hasi ginenean 8 familia ginen. Estatu osoan 1500 bat familia daude transitoa egin dutenak. Eta aurrera pauso hauek emanez balira, aurre eta gazte hauek oraindik egongo ziren iluntasunean sufritzen, negarrez, eta gaur egun ikusten dituzu, eta esatezu, hor daude ez. Orduan, liburu honek bide horretan ekarpen bat egiten badu aurrera egiten, eta nik uste dut baietz, ni zoriontsu. Eta gainera, Nafarroako parlamentuan, aurkeztu duzu? Bai, eta Nafarroako parlamentuan aurkezpena izan da lehenengo aurkezpena. Orain, COVID-aren kontuagatik liburu aurkezpenak eta komplikatuago daude, nik ez dut denborarik izan oraindikan, eta orduan lehenengo aurkezpena Nafarroako parlamentuan niretzat ohore bat da, horrela aurkeztu egin ahal izatea liburua, eta hortan ere, eskertzeagatik aprobetxatuko dut, lehen esaten zan bezala, aprobetxatuko dut agurtzeko edo eskertzeko, nik aprobetxatu nahi dut eskertzeko komunikabideek azken urteetan egin duzuen lanarekin, errealitate honekin, eta baita ere instituzioetatik
hainbatetan kostata eta elkartetatik burrukatu behar izan badugu ere, jasotzen ari garelako, bai Nafarroako gobernuaren aldetik eta bai Eusko Legebiltzarretik ere, sentitzen dugu, entzuten zaigula, kasu egiten zaigula eta aurrera pausoak ematen direla. Horrek ez du esan nahi, asko dagoela oraindik lan egiteko eta gu burrukan jarraituko dugulako hainbat gauza oraindik gaizki egiten ari direlako. Baina bai eskertza, naizen elkartan badaukagu eskertza sentsazio bat, komunikabideekiko, instituzioekiko eta nik esango nuke gizarte osoarekiko. Testigantzetan ikusten da, eta guk famili berriak etortzen zaizkigunean, familien kezka handi bat da, familien barruan azten danean onarpena egiten, kezka da, baina inguruneak, bizilagunak, eskolan, zer esango dute, ukatuko dute, eta nik familiak laguntzen dudanean gaur egun, nik kontatzen diet, orain arte jakin duguna, eta izan da, denak iritsi ginela beldur berdinarekin, eta Euskal Herrian behintzat, kasu gehienetan, kasu bakan batzuk desberdin izan dira, baina kasu gehienetan, gizartaren partetik onarpena izan da oso ona. Bizilagunen aldetik, familia zabalaren aldetik, eskolaren aldetik, eta orduan, beldur hori, guk bai, baina beste, eta orduan, 2020 urtean gaude, Euskal Herrian gaude, zehadi, biziko bagina 2000 kilometro hegoaldera go, edo 1000 kilometro iparralderago, ze Europako beste estatuetan oso askoz egoera okerragoan daude, edo hemen bizi gara eta hemen gaur egun gizartea onarpen maila oso handia. Eta berriz esaten dut, horrek ez du esan nahi, badaudela ere famili batzuk eta kasu batzuk, momentu batzuetan gaizki pasatu dutenak edo gaizki pasatzen ari direnak, ukapen jarrerengatik da. Baina orokorrean, orduan ez dakit oso ongi zer galdetu didazu, baina nik hau dana kontatu dizut. Eta orain zer izango litzateke nondik jarraitu nahi duzue lantzen, ez? Esan duzu oraindik badaudela gauzak aldatzeko eta egiteko? Gauza asko. Nafarroan adibidez, osasun arloan gauzako betu behar dira. Horre eta batez ere gazteekin arreta, gazteen familiak gauza batzuk sufritzen ari dira osasun aldetik dagoen arretarekin eta azkeneko urtetako bekuntza izugarria izan da Nafarroan osasun aldetik arretarekin baina. Hortan, estatu mailan burrukatu behar da transexualitatearen inguruko lege integral bat egiteko besteak beste karnetan nortasunagirian aldatu ahal izateko ez txosten psikologikorik gabe, ez inungo baldintzarik gabe, hortan burrukatu behar da. Jarraitu behar da lan egiten, errealitate hau bizibilizatzen eta ulertzen, eta nire aldetik ni ikerketan nahiko nuke jarraitu murgilduta, eta orduan abian daukaguia, igual goiz egida esateko, baina abian daukaguia liburu honen bigarren parte bat. Liburu honen azkeneko kapitulo bat idatzi dugu liburu honetan, adierazten hemen 25 historia agertzen direla, eta badaudela beste bizipen batzuk ere. Eta orduan, norbaitek irakurtzen badu liburu bat, esaten aurre eta gazte transexualitate kasuak onelakoak dira, ez. Hau dira 25 kasu, muestra nahiko handia da, idei bat egiteko, baina askoz bizipen gehiago daude. Eta orduan, hainbat egoera edo bizipen guk ja identifikatzen ari garenak haietaz hitz egitea importantea dana, azkeneko kapitulo batean planteatzen ditugu, baina nola ez dauden jasota kontakizun hauetan, zenik nahi nuena zen kontakizun hauetatik erausten genuen informazioa, izateko ezagutza dokumentatua. Horan hemen aipatzen dugu badaudela beste egoera posible batzuk, bizipen posible batzuk, eta orduan hasi gara ja lanean beste bizipen desberdin horiek jasotzen liburuaren bigarren parte bat momentuz amesten eta egiten, eta nik nahiko nuke ikerketa egiten jarraitu, asko dugu oraindik ikertzeko eta ezagutzeko gazteen bizipenei buruz. Nik esango nuke aurren errealitatearekin, aurrak esaten dut pubertarora iritsia arte, aurren errealitatearekin nahiko ondo abiatuta dagoela kontua, eta batez ere aurrek behar dutena da onarpena, gurasoen onarpena, inguruaren onarpena. Karo, pubertaroa hasten denean, hasten dira gorputzean pubertaroaren aldaketak, honek suposatzen du alde batetik
hala behar dutenak edo nahi dutenak tratamendu endokrinologikoen munduan sartzea, hau da batetik, baina bestetik pubertaran gorputzaren aldaketak gertatzarekin batera, hasten da ere berdinkideen arteko harremanak, maitemintzeak, ligeak, erakarpenak, hau da, ematen dira beste gauza batzuk, eta orduan aurrentzat figura nagusienak gurasoak diren neurrian, eta momentu honetan guk lortu dugu akonpainatu ahal izatea gurasoak seme-alabak akonpainatu ahal izateko. Claro, baina gazteen kasuan, hor gurasoak ja ez dira referentzia nagusiak. Referentziak hasten dira izaten lagunak eta hor sortzen diren beste gauza hauek nola akonpainatu, oraindik nik uste asko dugula ikasteko, lantzeko, ezagutzeko, eta hor adibidez badugu lana. Eta bueno, lana asko daukago egiteko eta jarraituko dugu egiten. Ze batez ere naizen elkartean gurasoen elkarte bada, eta ama eta aita batzuk esaten duten bezala, guraso batek, ama batek, aita batek nahi duena beti da bere seme-alabak zoriontsu izatea. Eta ikusten duzunean ez dira zoriontsu, gure kasuan bezala, nire gustatzen zait esatea, gure seme-alabengatik beharrezkoa baldin bada ere mundua aldatuko dugu. Eta azkeneko 7 urtetan mundua aldatu dugu honekin zerikusia duena. Eta aldatzen jarraituko dugu, guk nahi dugulako gure seme-alabak zoriontsu izatea, eta orduan horrekin jarraituko dugu. Gizarteak ez egin dezakena da informatu, ezagutuz, zein den egoera errealitatea? Bai, hori da. Eta zenbat eta gehiago ezagutu errealitate hau, iritsiko da momentu bat, hau bezalako liburuak ez direla ezertarako behar izango, eta hor geldituko dira apalategi batean, eta orduan, esango da, behira, garai batean honi buruz idatzi behar zen jendeak ez zuelako ezagutzen hau, ez? Eta garai batean, gaur egun pentsa dezakegu adibidez homosexualitatearekin emandan garapena, eta gaur egun jende guztiak ulertzen du, jende guztiak ez, baina gehiengoak, gizartearen gehiengoak behintzat, ulertzen du gizon bati alzaizkiola gizonak gustatu, eta neska bat maitemindu aldala beste neska batekin, eta hau onartuta dago. Egun batean iritsiko garela benetan gizarte mailan ulertzera argi, izan alzarela neska zakila edukita, eta izan zaitezkela mutila bulba edukita, eta behin hau ulertuta, gero jarreren eta erlazioetan gauzak lantzeko egongo dira, gaur egun homosexualitatearekin gertatzen den bezala. Hortan ere esaten dugu, hau ja daukagu ondo, baina izan zaitez gaztetxoa, izan 15 urte eta egon institutoan, eta izan mutila eta mutilak gustoko izan. Eta gian orduan esatezu, igual oraindik gehiago aurreratu behar dugu, ez? Baina bai, ezagutzaren aldetik gure gizartean argi dago mutilak mutiletaz maitemindu aldirela, eta hori iruditzen zaigu bai, hori aldala izan. Transexualitatearekin oraindik hau gizartean kostatzen da. Pentsatzea neska eta zakila kostatzen zaigu, dira mendeak sinonimia bat egin dela, eta orduan sexua genitalekin nahastu egin direla, eta orduan pentsatu izan da emakumea zarela bulba duzulako eta gizona zarela zakila duzulako, eta ez. Kasu gehienetan emakumeek bulba dute eta kasu gehienetan gizonek zakila dute. Kasu gutxi batzuetan, esatezu gutxi batzuetan, igual ez dira ingutxi. Ze guk manejatzen ditugun datuak, eta oraindik honekin ez daude ikerketak ere, horretan ikerketa egin behar da, prevalentzia jakiteko zenbat transexualitatea, zenbat ematen da, baina guri sinesgarritasun gehien ematen diguten datuak dira, 1000-tik bat izan daitekela zakila duen neska edo bulba duen mutila. Orduan, 1000-tik bat esatezu oso gutxi da, baina 1000-tik bat Euskal Herrian adibidez, izango lirateke, guk egin ditugun kalkuluekin, izango lirateke 200 bat 2 urte eta 18 urtetako haur eta gaztek, 200 bat. Esatezu, elkartzen dituzu 200, eta esatezu, 200 ez dira gutxi. Eta gainera hor guk egiten dugun kalkula da, 200 izango balira, egiten dugun estimazio, 1000-tik bat datu hau, esaten dudan bezala, oraindik ez daude ikerketa ziurrak. Baina guk egiten dugun estimazionekin, Euskal Herrian egongo balira 200, gure elkarten daude 150.
Orduan daude beste 200 piko ziur aski onarpena ez dutenak eta gaizki pasatzen ari direnak. Eta horrek ere elkarteko familioi bultzatu edo zera ematen digu, niri ematen dit indarra esateko, badaude hor oraindik haur batzuk eta gazte batzuk gaizki pasatzen ari direnak, bere gurasoak ez direna gai ulertzeko zer gertatzen ari den, gai izango balira ulertzeko guraso guztiak nahi dutena da seme-alabak ongi egotea. Orduan sufritzen dauden haur horiengatik guk jarraituko dugu lanean. Eta liburu hau da aportazio bat horretara. Hala espero dut nik, bai. Ez dakit ja bukatzeko zerbait azpimarratu nahiko zenukeen, mezuren bat bidali. Besterik gabe jendea animatu ez, agian liburuari begiradatxo bat botatzena. Bai, nik animatzen zaituztet liburu dendara joaten, hartzen eta liburu dendan hartu alda eta begiratu gainera ordaindu gabe eta begirada bat botatzen. Eta irakurtzen baduzu orrialde bat eta zate baduzu, hartu eta irakurrita bera, kasi esaten diazu bukarako mezu bat, nahiko nuke amaitu, liburuan hasieran nik jarri dut, Ekaitz Goikoetxea bertsolaria Gipuzkoarra da, baina Nafarroan irakasle dabil edo aritu da urte askotan, eta elkartearen oso lagun ona da. Eta berak bertso batzuk edo egin zituen, eta esaldi batean esaten du gauza bat niretzat oso potentea da, eta bera haur eta gazte hauen lekuan jartzen da, eta esaten duena da, ikusten gaituzuela ikusi nahi dugu. Haur hauek behar dute ikusiak izan, eta orduan ikusteko batzutan ulertu behar dugu, ez baldin badugu ulertzen gure begiek ezin dute ikusi, orduan hori. Eta hori esan da, eskertzea zuei ona gonbidatzeagatik, eta... Eskerrik asko zuri, etortzeagatik eta nahi duzune arte. Bestela, hurrengo liburuarekin, badakizu bisita. Oso ongi, mila esker. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, Julen, zer moduz? Kaixo, egunon, ondo hementxe, zelan zuek? Ongi baita ere. Zurekin hitz egin genuen, ez? Konfinatuta ginenean, eta konta iguzu pixka bat orain zertan zabiltzaten, edo ze pasaren konfinamendutik ona, zuek eskatzen duzuena da, ez? Errenta basiko bat, eta nola doa kontua? Konfinamendutik egisa esan da, bagenetzaman, hainbat urte, non, oinarrizko errentari buruz gero eta gehiago hitz egiten zan, eta, hainbat proiektu pilotu eta esperimentu intzian bebai herrialde ezberdinetan, ez? Juntan gara, Kanadatik Estatu Batuetara, Finlandiara, Holandara, Bartzelonan bertan, eta barrez. Eta, gisa da, hori gero eta gehiago hitz egiten da oinarrizko errentari buruz, eta, hainbat kolektibo konfinamenduan zidear bebai, euren apoio espezifikoa idatzi zemon ziren oinarrizko errentari, ez? Lan soziala egiten dutenek, kulturako eragileek, LGTBI kolektibuek, eta barrez. Beraz, ikusi dugu hor, apoio aldetik, gure bazia hola esateko zabaldu dala asko, lehen, pizkat akademian hitz egiten zan, mugimendu sozial batzutan, eta hola, baina gero eta gehiago ikusten da, oinarrizko errenta baten beharra, are gehiago, noiz konfinatuak egon garan, eta, jendian patrizetara dirua ezan heltzen, ez? Eta, orain, sartu zen, apirilean, herritar ekimen bat Europar mailan,
zeinek, Europa mailako oinarrizko errenta bat eskatzen duen, ez? Eta, kanpaina izan pasadan irailako eta guztian, eta orain dakau urtebete milioi bat sinadura biltzeko Europa guztian. Eta orduan, kanpaina horrekin zabiltzate, ez? Orduan, hori kanpainan gabiltza, pixkat azalduz, ze onura izan ditzakeen Europa mailako oinarrizko errenta bat, ez? Batikoak, 5 onura haundi izan ditzake, konparauta nazio mailako oinarrizko errenta batekin, ez? Lehenik eta behin, Europa mailako oinarrizko errenta bat, mekanismo birbanatzaile bat izango litzateke, zeinek, existentzia materiala bermatzetikan aparte, behenduko zuen, Europan bizi garen pertsona guztiok, Europan integrazioaz sortu ditugun onurez benefiziatzia, ez? Bigarrenik bebai, solidaridade mekanismo bat izango litzateke, eta honekin gozeban, transferentzia fiskal transnazionalak izatia, herri aberatxenetatik ez aberatxanak, ezain aberatxak direnetara, ez? Eta gero, bebai honekin lortuko denuke, fuga de cerebros deitzen dan hori, ez? Herri pobretari jendia juten dana, herri horietan mantentzea, ez? Hau oso ondo lertu da bebai Mexikon, zeinetan galdetu dabe, nola inaldogu hemen dakaun kapital humanua Mexikon geratzea, eta ez estatu bat dara jurdia, ez? Orduan zentzu horretan bebai, daoz, ez da baidatzen oinarrizko errenta. Beraz ez da herri aberatxenek bakarrik jarri alduten neurri bat, baizik eta guztioi, onura desberdinak ekar ditzakeena, ez? Laugarrenik, oinarrizko errenta bat, zilegitazuna emoten detza Europar proiektuari, orain oso deslegitimatua dau, jendia ez dau, bere burua Europartar moduan edo ikusten, ez? Gero eta gehiago, ikusi izan hori 2008ko krisia eta gero, eta austeritate neurriak jarri zirenean mai gainean, ez? Beraz, oinarrizko errenta bat, pertenentzia sentimendu bat areagotzen du, eta beraz, zilegitasun hori irabazetak engeizu Europar batasunak, Eta, azkenik, kondizio materialak, herritar gehienen kondizio materialak, hobetu izango litzateke, ez? Beraz, honek gainera estigmatizazio barik eta kobertura errorerik gabe. Eta, kondizio beharrezkoa da pertsonen askatasuna lortzeko eta bermatzeko. Eta ez da zailagoa izango Europa mailan hau lortzea, hainbeste herrialde eta hain desberdinek osatuta egonda? Hor erronka bat dau, adibidez, pobrezia ez da berdina, pobrezia kalkulatzen dugu, errenta medianan 160 moduan, eta ez da berdina, Espainian, Alemanian edo bazakit Finlandian, ez? Beraz, hor, kalkulu desberdinakin behar diaz, eta ikusi beharko litzateke, ze oinarrizko errenta kantitate beharko litzateke jarri herrialde baten edo bestetan, ez? Adibidez, oinarrizko errentan aita modernua dan Julian Van Parijs, honek esateko adibidez pesa dala Europan dakagun zergarik harmonizatuena, más o menos. Beraz, Europak jasoko balitu pesaren irabaziak edo pesaren sarrerak eman alko zala Europar guztiei 200 euro ia. Beraz, hau, asko izan daiteke herrialde batzutan, eta gutxi izan daiteke beste herrialde batzutan, ez? Baina hau, askatasuneruntz pauso bat izango litzateke. Ez da, nahi duguna, ez? Nahi duguna izango litzateke, pobrezia mailan dauen errenta bat, kantitate horretakua, baina, hori be paso bat izango litzateke, eta Europak dituen errealmentekin itxeko lehenengo pauso nahiko erresa izango litzateke. Baina Europan herrialde guztiek ez dituzte bez berdinak, ez? Ez, baina, nahiko harmonizatua dago. Beraz, hor, borondatia egongo balitz Europako herrietan, Europa batasuneko herrietan, ez gauz hitzaiten Andorrari buruz edo Suitzari buruz. Hor, borondate pixkat egongo balitz, posible izango litzateke hori, ez? Eta azkenean, hori, izango litzateke ez 200 euro pertsona bakoitzeko. Ez familiako edo ez bikoteko, bale? Pertsona bakoitzeko 200 euro. Eta hori, egiteko errazasun gehiago ditzu, ez? Baina, eskatzen duguna, bada, oinarrizko errenta normal bat, hemen ezagutzen dugunan moduan,
eta honetarako milioi bat sinadura jaso behar ditugu, eta hau gertatzean Europako Parlamentuak eztabaidatuko luke herritar ekimen hau jarri, edo ez, aurrera bota, atzera bota, baina ez da lehenengo aldiz bez Europar Batasun instituzioetan hau eztabaidatzen dena. Hau bai, Europar herritar ekimen bat egon zan 2013an, eta etzian lortu milioi bat firma, asko dalako, baina orain honetan 3 aldiz azkarro goiaz firmak lortzen. Beraz, ez dakit lortu izango genuke edo ez, baina esportxua hor dau. Eta, beste batzutan bai, Europar Komisioa hau eztabaidatu dau, eta italiar batek eraman zeban resoluzio bat Europar Komisiora eskatzen estatuei oinarrizko errenta bat implantatzeko pausuak emotu edo gutxienez estatuetan eztabaidatzea, ez? Eta hau aproba hau izan Europar Komisioan oin dela urte, bete 2 urte, eta adibidez, hemengo alderdi asko, bai alderdi sozialistak, bai Podemosek, EAJak, alderdi popularreko partidu pertsona batzuk bai, alde bozkau zen. Beraz, hor, ez dakit nahia edo gutxienez, jakin mina hor dau, eta, gero eta gehiago ikusten da oinarrizko errenta bat, gaur egun ditugun gutxieneko errentekin alderatuz, hainbat benefizio, hainbat okura izan ditzakela, eta gutxienez eztabaidatzea eta mailak gainean egotia, agenda politikoan egotia, ja da pauso bat da, zein dela 10 bat urte hau defendatzen genunok, tarau moduan hartu zeguten, ez? Dena den, konfinamenduan ere ez, konparatu genuen, ze momentu horretan asko ari zen hitz egiten, ez? Espainian jarri zuten, nola deitzen da, ingreso minimo vital hau. Ingreso minimo vital, bai. Eta zer gertatu da horrekin? Ze momentu horretan asko hitz egiten zen, ez? Eta oraintxe bertan, ez da ezer entzuten horri buruz? Hori jarrita dago, jada, eta 85.000 inguru ematen ari dira, 74.000 ofizioz ematen diaz beste laguntza bat kendu zelako, beraz laguntza hori jasotze dutenek, oin ingreso minimo vital hau jasotzea be, baina bestela jarraitzen baldin badau, orain daraman abiadura, bere objektiboa zan 850.000 familia kubritziana, 16 baten bakarri gerauko litzateke, ez? Beraz, gu argi eta garbi esan genuen, hau itzen zan bitartian, segu, dekretuak eta obradoriak irakurtzen genitxugun, mejora batzuk bialtzen genitxugun, kasu asko etziguteni, egisa esan da, baina hainbat artikulu idatzi genitxugun, igual 6-7 bat idatzi ditut konfinamenduan honi buruz bakarrik, esanez, frakaso bat izan behar zala. Eta, azkenian zer gau da frakaso bat izan dela, ze biztakoa da, zituen rekizituak baldintzak hartzeko oso zailak zian kubritzeko, ez? Beraz oso pertsona gutxiei eltzezak eta bebai esan genuen hartan, zerbitzu sozialak eta instituzioak hau gestionatzea benak kolapsan biatzutela. Ze kolapsan biatzuten, ez da inoiz horrelako zer gestionau, eta pertsonal gutxi zeken hori itxeko. Eta hau da gertatu dana, ez? Junbiak izan diaz plazuak ampliatzen, pixkat hor deskalabro hain handia ez egoteko, ez? Baina, hala eta guztipe gauzitzeiten 471 bat euroko laguntza bati buruz, eskubide bati buruz, zein, pobrezia ekstremuan maila baino baxuagoa da. Pobrezia mailan hitzaiten du normalian, pobrezia erlatiboa eta ekstremua. Bata da 160, bestia 140. Espainia mailan, pobrezia ekstremua 480 ingurukoa da, eta laguntza hau 460 eurokoa da, ez. Beraz, ez da laguntza bat, etzan pentsau, momentu hartan laguntza bat izango zenik pertsonak pobreziatik ateratzeko. Beraz, ez dakit nik uste beste gauza batzuk pentsau behar diazela, eta azkenean gauzia ez dela partxean atzetik jartzea, baizik eta soluzio integral bat bilatzea, zein, 21. mendian ditugun erronkei erantzun bat eman aldien. Eta, pasadan mendian erabiltzen genitzugun erramintak erakutsi dituzte, erakutsi dabe, erantzuna ez diela emoten 21. mendeko erronkei eta euren objektiboak ez dituztela bete. Orduan, orain
hori, saiatu nahi duzu Europatik lortzen den, ez? Ikusita hemen ze pasa den. Bai, bueno, hemen esan duzu moduan, ze pasatzen den oso zaila da hau jartzia, ez? Eta nik ulertzen dut, zen ni behar, Eusko Legebiltzarrean egon nintzen legebiltzarkide moduan, eta ulertzen dut zaila da la gobernatzia. Eta ere zailagoa da pandemia baten barruan gobernatzia, ez? Hori totalmente ulergarria da. Baina, pauso ausartak ematen ez baldin badiaz, trenak etxeko lanak inbarik arrapoko dikuz, ez? Eta zer gertatzea, Europan mailan eta Espainia mailan bebai oin dela gutxi renta basikatik inkesta bat planteau gendun, Europan mailan bebai hainbat indiaz, hiritarren 160 baino gehiago oinarrizko renta baten alde dauz. Beraz, ez dakau guen dio masa sozial ikaragarria, ze jende hau ez dau mobilizauta eta batzuk bez, ez da oso ondo ulertzen oinarrizko rentan nondik norakuak, baina, gero eta gehiago hitz egiten da, eta jendiak, oinarrizko renta daka gauza bat dela oso erraz demagogia itxia eta ridikulizatzia. Esatu oso oinarrizko renta, eta jendiak ez da jendiak ez da binko lanik, jendia etxian gerauko da telebista ikusten egun guztian ziar, eta baina oinarrizko renta gero eta gehiago ezautze osunean, gero eta gehiago azaltze izutenean, nondik norakoak diazen, jendiak gehiago eta gehiago ulertzen dau, eta gero eta gehiago esaten dau, ulertzen dau, gaur egun ditugun laguntzekin konparauta, hainbat benefizio izan alditxula, eta gero eta justu agua dala, herritarrentzat, eta desigualdade sozial haundiak ditugunak, gero eta gehiago murrizteko, ez? Beraz, hor pixkanaka ibilbidea egiten, azalduz, esplikauz, eta, hola uste dut itxetia zela bebai gauzak, ez? Boteria zakatu nire. Horren zuen helburua orain da jendea informatzea, ez? Honen inguruan zer den eta ezagutu dezala benetan zertan datzan. Bai, hori da gehien bat, ez? Egisa da, Basic Income Network delakua, oinarrizko errenta sare mundiala, 80ko hamarkadakoa da, 86koa dala, Espainiako oinarrizko errenta sarea 2001ekoa da, baina, esan dutzudan moduan, urte horietan oinarrizko errentari buruz hitz egitea, paper akademikoetatik baino haratago ez zoian, ez? Eta, orain egisa da, gero eta gehiago entzuten ari dela, eta, guk dakaula lan importante bat, garrantzitsua dela, objektiboki informazioa emotia, ze batzutan objektibo izatea, zentzu honetan zaila da, honen defensoria zaderenean, ez? Baina, hori informazio objektiboa, erreala emotia, eta jendiai, ahalbidetia, eurak honi buruz pentsatzia, eta euren iritzia itxia honi buruz, ez? Eta nik uste dut hori dela, orain dakagun lanik garrantzitsuena. Eta momentuz, badakizu gutxi gora bera zenbat sinadura dituzuen, zer esan duzu urte bat duzuela, ez? Milioi bat jasotzeko. Bai, uste dut, 25.000 inguru dara matzaula 5 egunetan, eta badakit Espainian 11% lortu dala jada. Beraz, pasadan oindela 7 urte, baino erritmo politxagoa dara matzaula. Eta hori, non sinatu behar da? Aipatu duzun Europako web horrian, ala zuenean ere egin daiteke? Hori, linka bidali aldotzut gero, ze link nahiko arrarua da, baina Europako instituzioetako web horri batian da. Nik uste rentabasika.org-en bebai hainbat artikulatera ditugula honi buruz, bizpailu artikulatera ditugula, eta hor linka agertzen da, eta sinpermiso.info bebai onelako artikulo batzuk dauz, nun linka agertzenak. Baina ez takat ziburroen txebertan zein dan elbibidea. Bai, lasai hor begiratuta ziur agertuko dela nonden. Bai hori da, jartzen bozu Googleen, fijo, renta básica o Iniciativa Ciudadana Europea por la Renta Básica, horra agertzen da. Eta aipatu duzuna informazio objektiboa ere, hori da aurkitzeko modu berena, ala ere erabiltzen dituzu ezakit beste kanal batzuk edo beste medio batzuk? Hor, guk dakau Twitter, dala Renta Básica, dakau behai web horrixa, dala rentabasica.org, eta gero bebai dakau Telegram kanal ba. Hor 1000 pertsona baino gehiago dauz, eta hor bebai ateratzen dira zen artikuluak eta informazioak botatzen goiaz, ez?
Eta, bueno, gehien bat horri biltzen gara, eta gero, urtean, txarlak eta barremate ditugu zure bai, individualki, baina gero urtean behin nintzen dugu simposio bat renta basika moduan, ez? Aurten inbergen du Nazaruan Asturiasen, eta tamalez, saiatu biagara urrengo urteko ekainean itxia Asturiasen bertan. Eta nori iruditzen zaizu informatu beharko litzatekela honen inguruan? Bueno, hau normalian, askotan bezala ez gertatzea, ikasketa maila altuko jendiak errazo dakala hau ulertzeko. Hau azken finean normala da eta gertatzen da gauza askokin, ez? Eta gehien jakuna heltzia da langile arruntei, ez? Bigarren eskuduntza eta bardakatenei eta emakumiei. Eta hau oso garrantzitsua da, ze kolektibo feminista batzuk manifestu batzuk atera dituzte oinarrizko rentaren alde, eta kostatze jaku azaltzea batzutan oinarrizko renta batek emakumearen askatasunarentzat eduki ahal izango zituen onurak, ez? Ze gaur egun adibidez, esan ditugun ingreso mínimo vital edo horrelako errentek ematen diraz familian. Familiari ematen jakuz, ez? El sujeto de derecho da familia. Eta zentzu honetan, arazua da normalian familia burua edo eukitzea hauela, hau gestionatzeko eta boteria tradizionalki hola izan dana, ez? Eta oinarrizko errentan individuala da ninean, emakumeak bere errenta izango dau, gizonak beria, semiek beria, dana alakoa, ez? Beraz honek emategie emakumeei askatasun bat orain arte, igual dependentzia ekonomikoa dela eta ezin izan da bena, edo ez diazen arrebiduit aurrera eramatia, dala, adibidez gizonai esatea, hor konpon, ez? Ez dut zure dirua biak eta bizitzeko libre nahi. Beraz, adibidez hau izan esperimentu bat, 80. hamarkadan Kanadan, nun efekto negatibo moduan agertzezan bikoten banaketak igo inziazela. Eta, klaro, hau normala da, ez? Bizitza guztian ziar baten menpe zaudenean ekonomikoki, azken finean zure independentzia ekonomikoa dakasunean, patada bat emotaldi dozu eta esan gelditzu jaitxe hor, eta ni nire bizitza noia. Orduan, orain ez, saiatuko zarete, perfil hauei ez, adibidez emakumei, eta esan duzun lehen langilei gehiago iristen zuen ideiarekin. Bai, zaila da hori, ez, nik ulertzot bebai langileek normalian, errezo jartzen dela diskurtso meritokratiko bat, ez? Egunero hori zeiretan esnatzean eta fabrika batera doiana eta 8 hor bitzen dagoena lan eta esatea banik, hemen 8 ordu lan inez eta 900 euroko soldata bat jasotzeo, zeraitxik eman behar dugu dirua danoi bakoitzak nahi dagoena itxeko, ez? Eta hori normala da eta zailagoa izaten da hor sartzean, baina, nik uste pertsona hori esan bida diegula, eurak azpiak izango liratekela zentzu honetan, eta oinarrizko errenta baten, bentaja bat da, langileak libre izango diazela, esateko hori oin ez diaz libre, ez? Nik dirua bihar badot eta nire jefiak esaten bosta, hain behatzi euro ez prezio bat dau eta 700 eurora jetxi bia dau soldata. Nik esan aldot, ez. Zebitzitzeko bihar gotena badaka. Beraz ez dut bihar. Zu nik mespresu bitxea hemen, hori azkia nahi, beste gauza hode bat bilatzeko, formatzeko, ikasteko beste gauza batzuk eta ez. Beraz, hori da, adibidez sindikatu batzuk ulertu dutena hemen Euskadin, ez, SK sindikatua, bi hamarkada baino gehiago daramatza oinarrizko errenta defendatzen, precisamente horregaitik, ez, oinarrizko errentak emote dutzu, aukera hori ez ezateko, eta orain ezin dozu ez esan. Agian jendeari iruditzen zaio oso polita dela ideia, ez, baina gero trampa izan behar duela. Trampa bat badaka, ez, eta da finantza unbia da. Eta trampa hori, finantziazio moduan ikusi beharko litzateke nola inez, erreforma fiskal bat inbia da, nun, azkenengo ikerlan bat inda, eta, IRPF, PFESan, 99,05 tipua jartzen, erreforma fiskal bat itxen da, nun, aberatxana den 19,5 zerga gehi horreintze dituan.
Bestalde, estriktoki aberatsa esten 80,5 irabaziten dago, ez? Beraz, nik uste dut justizia fiskala besterik ez dela eta justizia sozial neurri bat da hau, ez? Nun, poblazioaren, herritarren 80,5 irabazten dituztea. Eta bestiek nik uste dut irabazten dituztea, zela zerga gehiago ordaintzea ditue, baina, azken finean, soziedade justuago bat egiten ari gaude, ez? Eta hori ikusi dabe, enpresari batzuk, Silicon Valley, California, zeintzuk enpresari gazteak, ez? Zuckerberg Facebookekua, Tesla, Elon Musk, eta holakoak ikusi dabe eta esaten dabe. Nire klase ertaine dirua ez baldin badaka, nola saltuko ditugu gure gauzak, ez? Beraz, oinarrizko errenta ikuste daben hori, ze eurak ez dabe nahi. Desigual polarizatuta dauen gizarte baten bizitzia. Bezala, gizarteak ez ditu bere produktua erosiko, ez? Beraz, gizarte kohesionatu bat, eta nun, desigualdade eta jaisten ditugun, guztion, eta uste dut onuragarria izan daitekela. Beraz, badirudi geroz eta gehiago entzungo dugula honi buruz, izketan. Bai, geroz eta gehiago entzungo dugu, eta azkenengo 3 urteetan Finlandiako esperimentua egin zanetikan, hitzein da gehiago oinarrizko errentari buruz, historian pasaria zen 4-5 mende zeinetan oinarrizko errentari buruz lehenengo aldiz hitzein zan, ez? Beraz, boom bat badau, eta ikusi beharko dugu, boom hori nola materializatzen den, oinarrizko errenta nola jartzen den, ze lanaren etorkizun inestable hori ikusiz, gero eta gehiago dagoela, pertsonen subsistentzia ezin dugula lanari vinkulau, ze, guztiontzat lana ez baldin badagongo, jendia beste modu baten bizi beharko da, ez? Eta nik uste dut, klabiak diazela 2 gauza batetik, oinarrizko errenta bat, subsistentzia lanatik moztutzen dagoana, eta bestalde enpleguaren banaketa. Importantia izan behar da, ze gaur egun aberastasuna dago esku gutxi batzutan konzentrauta, ez? Jarraitzen dugu enplegua banatu gabe, enpleguarekin gauza berdina gertatuko da. Superkualifikatuak diren pertsonetan enplegua konzentrauta egongo da, eta gizartearen ehuneko oso handi bat ez dago inolako sarbiderik ikusiko enplegu lan merkatuan, ez? Beraz, nik uste 2 gauza horiek oso beharrezkoak diazela, eta hor dako aldaketa klimatikoa eta transformazio energetikoa nola itxen dugun, ez? Horretarako bebai, oinarrizko errenta oso importantia da, ze oinarrizko errentak dekrezimentuari eta planetari pixkat errespiro bat emoten lagunduko dizkigu da, ze ez dugu bia produzitzia beharrez ditugun hainbat gauza, ez? Eta honek, oinarrizko errentak bebai lagundu ingo zeban hori horretara, eta gaina bebai zaintzak bizitzan erdigunean jarriko ditugu, ez? Pandemian ikusi dugun hain garrantzitsuak dira zen zaintzak, ez guztion arteko zaintzak, oinarrizko errentak itxen dagoena da, enplegu banaketa batek, zuk denbora gehiago izango dozu, zuk nahi dozu nahi itxeko, ez? Beraz, guztion artean gero eta gehiago zaindu ahal izango dugu, eta, bebai, astialdia izango dugu, guri benetan gustatzen jakuna egiteko. Orduan, orain momentuz ez, jendea informatzea eta ea sinadura horiek lortzen dituzuen, hori izango da lehenengo pausua. Hori da falta dena, bai, sinadurak bilau, eta, nik uste dut, olako kanpainak normalian politxa izaten diaz, ze gehiago entzuten da oinarrizko errentari buruz, ez? Eta, jendeak gehiago ezagutzen da oinarrizko errenta, eta zentzu honetan oso importantiak izaten diaz, ez? Bezalde bani, ez dakit milioi bat ere helduko garan edo ez, nik uste dut bai, Espainian egiz, objektiboa lortu ingo dela, baina, hori baino importantiagoa nik uste dut dela jendia ezagutzia zedala oinarrizko errentak, eta azkenian, jendia mugimendu sozial potentiak egotia honen atzian, ez, hau defendatzen dutena, eta, horrela alduzian nahin bat gauza, batzutan utopia zidazenak hasiera baten, ez, dau liburu bat, Bregmanena, esaten dauena, oinarrizko errenta dela utopia para realistas, ez, pasau daudia utopia izatetikan, eta realismo kutxun bat hartzen hasi dala, ez. Hau berdina gertauzan, langileek eskatzen zebenean 8 orduko lanaldiak,
enpresarioak eta jende asko esaten zen, 8 orduko lanaldiak, eta gainera bebai gero esaten zen, ja, opor ordainduak, ez? Eta esaten zen, jodetanok, alkoholara botako dira, zingo da, ez da, eta gertauzan hori etzala, azkenean paseuzan hori etzala, gertau, ez? Beraz, oinarrizko errenta bebai, pixkat utopia eta inork ez daulan ingo eta abar, alde batera usten hasi diaz, gainera proiektu pilotuek bebai, adibidez Finlandiakoak erakutsi digu, jendia oinarrizko errenta bat jasoz, gehiago aktibatzen dela, hau da, oferta laborala igoitzen dela, eta hori, utopia edo demagogia erraz egiteko balio daben argumentu horiek, pixka batera empirikoki, eksperimentuekin alde batera lagatzen jungara, pixkana. Ikusiko dugu orain, zer gertatzen den, ez? Ikusiko dugu pixkanaka, aber nola doian hau, eta hori negozio jarraipenai nahi dozuenian. Mila esker, Julen gurekin hitz egiteagatik eta honen berri emateagatik. Eskerrik asko zuei. Oso ondo, mila esker eta hurrengo arte. Hurrengo arte. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, Itxaso! Arratsaldeon, bai. Hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ez da? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Jarrai dezagun aste hontako agenda errepasatzen. Igandera arte, Nafarroako 11. komiki azoka ospatzen ari da jarduera desberdinekin, eta lehenagotik online izen ematea beharrezkoa izango da. Horretaz gain, igandera arte ere, edizio, liburu eta disko azoka ospatzen ari da Gaztelu plazan. Gaur, bestalde 8etan, Atarrabiako kulturetxean, Nafarroako Orkestra Sinfonikoak kontzertua eskainiko du 5 euroren truk. Gaur ere, baina Barainaingo auditorioan, bertso jaialdia izanen da 7etan, Mintxo Astiz, Maialen Lujanbio, Aitor Mendiluze eta Erika Lagomaren eskutik. Bihar, bestalde, Atarrabiako kulturetxean, arratsaldeko 6etan, Zurginaren ipuina aurrentzako antzerkia egonen da eta sarrerek 3 euro balio dute.
Gainera, bihar ere, Xaxardi ipuin kontaketaren 2 saio egonen dira Barainaingo udaletxeko erabilera anitzeko aretoan. Lehenengoa 5:20 gutxitan izanen da eta bigarrena arratsaldeko 6etan. Eta bukatzeko, larunbatean, haurrentzako ilargiaren atzean antzerkia egongo da Nafarroako Antzerki Eskolan arratsaldeko 6:30 eta 6 euroko sarrerarekin. Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Orain, bukatzeko, atzo parlamentuak 36ko biktimei egin zien omenaldiaren irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker eta bihar arte. En campos de concentración, en campos de trabajo forzados, en cárceles, tienen que seguir formando parte de la obligación ética de nuestra propia democracia. Por eso la memoria nos convoca a todos, absolutamente a todos. La memoria y seguir trabajando por ella y sobre ella significa que encaminamos también el futuro, lo que para la gente... Askotan errepikatu ditugun hitzak dira horiek eta izugarrizko balioa duten giza eskubideen edozein urraketaren biktimez ari garenean. Fueron experiencias verdaderamente traumáticas de silencio y dolor durante años. Y hoy tenemos que ver con indignación cómo en algunas partes de nuestra sociedad el franquismo sigue vivo. Por todo ello no podemos olvidar que ambos lo han recibido juntos. Los tenemos presentes. Estas pérdidas demuestran que el reconocimiento y reparación llegan muy tarde y que para nosotras el tiempo es una cuenta atrás diaria. Además, suponen un dolor que compartimos con las familias. Créeme cuando digo, solo nos queda desear que las palabras de la Ley de Memoria Democrática se conviertan en actos y nos acerquen a un Estado que haga memoria, justicia y reparación. Simón, Felipe, Valeriano, Domingo, Víctor, a todas estas maravillas, a maravillas de Alberto, firmado Teodoro Elizalde de Duete. Yo traigo el reconocimiento al que la ley obliga, pero mucho más allá de la obligación legal, al reconocimiento por convicción del Gobierno de España hoy aquí, a ustedes, a los hombres y a las mujeres que dentro, cada quien de su familia, ha sabido mantener la dignidad que ahora es de todo. Gracias por hacerlo muchas veces en silencio, de manera injusta, de manera ignominiosa, a cada quien con su recuerdo y con su familia.
acudimos hoy a este acto de reconocimiento y reparación. Un acto necesario. Hemos disponido de recursos para continuar con las exhumaciones e identificaciones de las víctimas o para continuar con el trabajo en el banco de ADN. Personas asesinadas por sus ideas